Agur bero bat berriz ere Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Galiziatik Koruñan gara gaur, Riazor Orzan, estropada eremu eder honetan, aizetxua eta batzutan itxason Asiarekin ere izaten den hau. Eta gogoratu nola dugu zelkapena, Orio buruan 46 puntu dituzte oriotarrek, bi garaipen, Hondarribiak 29 garaipen bat, Santurtzik garaipen historiko aurreko astean lekeition, garaipen bat 28 puntu, Zierbenak ere 28, hauek horrezko txandan izango dira, bosgarren Donostiarra eta Urdaibai, Kabo eta Kaiku hauekin batera, bigarren txandan eta lehenengo txandan, bere alaziko den txandan, Ondarroa, Lekitzarra, San Pedro eta Astillero. Ondarrako 20 puntu ditu, ur lasaiagotan ibili da, hala ere, txanda apalean da gaur, Lekitzarrak 10, urrengo langa iadarik arriskutsua da, playoffekoa, San Pedro 8 punturekin da, eta Astillerok 6 ditu. Beraz, bosgarren jardunaldia, nakumeekin bezala, garaipen erabakitzeko, bi egunetako demorak erabiliko dira, patu egingo dira, puntuak emateko ez ordea. Gaur hemen, 12tik bera puntua banatuko dira, eta bihar beste horren beste, baina banderari begira bai. Eta, esan dezakeguna da, gure arrauntzalek ondo dakiten ez, Galiziako estropadetan Urdaibai azken urte hauetan nagusi izan dela, baina batipat hemen jokatutako 3 estropadak Bermeokoek irabazi dituzte. Hala ere, patorien zelkapenean, Lakaixaren sarian hor Arkaitz Diaz dugu 7 punturekin, bigarren token Iñaki Goikoetxea Lekitzarra 5ekin, 3ekin Eneko Bilbao, Bermeotarren patroi gaztea, eta baita ere Zierbenako Borja Gomez. Eta oso aztenburu garrantzitsua da, hau batetik ligaren eren bat, Ibon Gaztañazbi, betetzen delako, 6 estropada dira hemen, asteburu honen bueltan, eta beste ikuspegi bat ematen duelako, jadanik estropadak eginda Euskal Herrian, baita ere Kantabrian, baita ere Galizian, beti komentatu izan da egutegiak tankera hau hartu duenetik, egitura hau hartu duenetik, oso garrantzitsua dela Galiziako lehen buelta hau ondo egitea, bai ondo kokatzeko goian, errentak ikusteko, jakiteko bakoitzak hortik aurrera nolako helburuekin planteatu behar duen denboraldia. Eta iruditzen zait gainera erabat adoz, entrenatzaileek lehenbiziko ondorio serioak orain. Lehenbiziko eren honetan, Galiziatik bueltan hartzen dituztela, eta nolabait berriro ere planifikazioan zerbait ukitu behar bada. Neurritan eta beti ibiltzen dira ikutzen. Batez ere, planifikazio fisikoan helburuei eta begira, hemen gaude, hemendik aurrera zer, ligaren bila, betik arriskuan gauden. Estropada batzuk aukeratuta haien bila joan, edo irainerako apustu bat egin. Liga urruti da, zaila da. Azken batean, ligan beti postu bat gorago izatea ona da, baina adibidez 5. izan, eta 6. izan, zerkapen nagusiari begira, hobe 6. edo 7. bandera bat irabazita. Hoi da, eta mugimendu horiek ikusten dira. Nola nahi ere, orain, hor ikusten ditugun 4 traineruetatik 3, San Pedro, Lekitzarra eta Astillero, pasaden astean ere aipatu genuen, hauentzat udara oso luzea izango dela, zerratikan ia estropada bakoitza final bat izango delako. Euren artean diferentzia gutxi, jetxiera noiz erabakiko den, ez dakite oraindik, eta puntuak irabazten da, asko kostatuko segi hauei. Begira Zelaia, patroia, Mutriko Arrabera, Erne, bandera txuria. Lekitzarra atzerago dago. Bai, jetxe egin dute bandera txuria, semaforua ikusten duzuenez, keiukari bi kolorekin, epaile gauza txukun ikusten dituztenean. Oraintxe. Bandera gorria, bandera txuria eta semaforo gorria izango dugu, berehala, eta hortikan epailea berak sakatuko du berdea. Bai, oraintxe. Segidan, eta badoaz. Eta hona izan da. Irtera balekoa. Eta ea nola moldatzen diren. Hemen ontzi hauen artetik, lasai xamar ibil daiteken bakarra Ondarroa da. Zer gertatzen da? Ondarrutarrek bazituztela itxaropenak eta badituztela pixka bat goraxeago eta ibiltzeko, eta noski horrek nolabait beste presio puntu bat ere sartzen dizula, ez da? Ez dela kontua bakarrik ondo ibiltzea,
baizik eta iasko postu hobetu, kuadrilla ona dut, entrenatzailearentzat ere planteamendu aldatu egiten baita rotazioekin eta bar, ez? Gaur adibidez, ondarrutarren artean badira rotazioak, ez? Patroi aipatu dugu zelaia, baina gero ez oizkoak ez diren batzuk badirela, naiz eta azpimarratu behar den, erraztik hasieratik asteburuero estropada bat eman diela arraunlari guztiek. 7 aldaketa ari da egiten, 7 eta 6, Iñaki Irrasti entrenatzailea Ondarron, hor mugimenduak ikusten dira, eta iruditzen gainera zerbait bila ariko balitzen zala. Treneirua ere aldatzen du, postutan eta errotazioak ikusten dira, hauek beste hiru txantakidea, baina maila hobea eman dute urte osoan zehar, errespeto osoarekin esan da, ez ditut arriskoan ikusten, jaisteko eta iruditzen zait, Errastik behar bada, ligan ondo ibili bai, bigarren txandan aritzea peti hobea izango da, baina estropada puntual batzuk aukeratu, kontxa, txapelketak eta behar da, helburu moduan izango dituela. Azkar hautsi du gainera, 2 segundu, Astillerori, Lekitzarrari 3, San Pedrori 3, eta, bueno, San Pedrori buruz ere izango dugu, aipatu duzu, ez daudela hemen txantxetarako, eta duen talderik indartsuena edo olentsuenarekin dugu lauretan, seguruenik, ez da? Txintxur eta hor espaldan gaztea, baina hortik aurrera... Hor ibiltzen du, txintxur eta espaldan, eta Akaitz Jauregi 5. tozan aldatzen ibiltzen ditu, baina pasaden igandean txandan, 2. postua lortu zuen, talde bera, San Pedrok, eta hortxe, gerra bizian, irudipena San Pedrok eta esaten dute talde gaztea den neurrian, denboraldiak aurrera egin ala behar bada bere rendimendua igokote duen, ikusiko da. Hemen berriz Lekitzarra. Lekitzarren artean, beste horren beste esan beharko dugu, taldea ez dagoela opariak egiteko, kontuan hartuta Astillero ere institutzeko dagoela, eta guzti dutela ardura puntu hori, eta horretan dira baita ere Goikoetxea patroia eta bere mutilak ibon. Hori da, hor pestainarekin ikusten ditugu, horreko branka aldean jarritako karelaren luzapena da hori, eta hor, gaur ikusten da, Ekia Boitiz aurrekalari jarri duela, Jurgi Gorostitza lehorrean utzita, hori oso altzaldairen erabakia, eta Ander de Gregorio ere, 3. tostatik 5. tostara ekarri du. Astillero horrez. Astillerok, neguan haiekin ibili eta gero hasieratik fitxarik gabe geratutako Asturiarretako bat barruan du Sergio Alonso. Aurreko asteburuan ere eman zion honi estropada bat. 5. tosta horrean, eta Sergio Corrales de Ignacio García, gaur lehorrean geratu dira. Gaur 8 Santanderren estropada Andres Peña eta Sergio Enrique Rodríguez ere bai kanpoan. Bi fitxaketa geratu direla kanpoan. Nik uste dut gaur 8 Santanderren Astillero dizdiratxu eta brillante bat ikusi genuela. Astillero gaur 8ko maila ematen badu, San Pedro eta Lekitzarrari kostako zaiela, aurre hartzea kanta aurrearei, baina hemen gakoa erregulartasuna izaten da, eta ea hor mantentzeko modurik baute duen. 43 urteko mutila Genaro Zelaia, patroi lanetan hor ikusten dugu, eta ibibide luzeko aibon, hauek ez dira datu makalak, 1987an mutrikurekin hasi. Gero izan dira, gora beratzuk, adibidez 2002an ere ondarrutarrekin aritutakoa. Eta, auzokoak, eta auzoko herrien artean batek ontzia pala duenean da beste indartsua normala izaten da hau. Eta goi mailako talde batek 2 patroi behar ditula arekina, hor ez da usalantzen. Hori da, eta alde horretatik Larrinak eta Zelaia ari dira, pasaden astean Zelaiarekin nik personalki harrituta eta onerako harritu nahi duen, Ziaboak oso azkar eman zituen, Ondarruko kuadrilak, Ondarruk, eta alde horretatik ongi etorria eta guretzako ere, mutrikuar bat horrek uste ditzen zait, ona dela, zeharra egin. Eta Ondarrutarrek lehen luze honetan egin dutena oso aipagarria. Gu, pixka bat gorago gaude, eta hori jende guztiak ikus dezan, hauxe da, azalpenik egokiena. Berriketan ordu betez jardutea baino gehiago balio du honek. 5 minutuko lanean hemen gara 2 traineruko errentarekin. Atzekoa beste burruka bada. Atzekoa. Burruka izugarri gogorra. Argi orain Ziaboga eta Ziabogako irteera, hori badakite hirurek ere. Orain jo egingo dute. Lehen luzea, estropada laurdena eginda. 5-0 gaur ere ona, Zelaia eta konpainiak, San Pedro bai. Astillero, eta orain Lekitzarra. Ateratzen. 3 hauen artean 11 erdi bateko diferentzia dago.
Ea orain lehenbiziko olatua, Mikel, 5-0 Ondarroaren zat, San Pedro 5-15, Astilleros 5-16, Lekitxarrak 5-17, diferentzia orain Ondarro eta San Pedroren artean 7 ziabogan bezala, Astillero 10 2 segundu galduta, Lekitxarrak ere 2 segundu gehiago ditu orain atzerapen modura, eta 10-11 segundura dira Xagua eta bere mutila. Argi hurrengo 2 minutuei, argi hurrengo 2 minutuei, une honetan San Pedro, Astillerori 3, Lekitxarrari 4, eta behinda berriro esaten dugu estropadak, lehenbiziko ziago batik irteran asko eta asko eten egiten direla. Ea. Ziago honak gainerakoan. Orain, popare honetan nola konpontzen dira. Begiratatua, ziabogan, Ondarroa eta San Pedro, 2 segundu bizkorrago Lekitxarra eta Astillero baino. 2 segundu horiek ikeragarri balio baitute. Asko dira, asko. Terneru erdia baino gehiago. Ia parean edo, bueno, 2 tostatzetik sartu, eta atera orduko, ia ternerua galduta. Gogorra izaten da. Bueno, eta une honetan, San Pedro ere ikusten dugu, esan daiteke aurkariak baino traineru bat aurretik datorrela. San Pedro aurreko igandean, itxura nahiko ona eman zuen, eta auspotuta irten zen, eta gaur ere, Galiziako ura hauetara, pentsatzen dugu, noski, batioak eta hori entrenatzaileek giltzapean gorretzen duten sekretoa izaten da, baina pentsatzen dugu San Pedro kodrila ariniagoa edo indarraldetik behar bada, eta ez daitetzela zerretu, segurenik akotxa artean mugatuagoa izango duela, ez? Batez ere gainera, estriborraldean, guk dakigunaren arabora, babor indartsuago dauka, eskarmentu gehiagokoa ere bai. Pasaden astean Lekeition oso ongi moldatu zen bigarren luze honetan, eta jakin badakigu, lehenbiziko luzean geratu egintzen San Pedro barkatu, eta Arostegik eskatu dila esfortzu berezia lehenbiziko luzean. Hor, gainera, datuak manejatzen dituzten mutil bakoitzak, pulsometroak eta barren amaten dituzten. Bueno, eta ze burruka handia dagoen hemen. Hor dira, San Pedro tarrak, eta gainean dira, Astillero eta Lekitxarra gainean dira. San Pedro esate baterako ongi bukatu ikusten da, presarik ez da ikusten hori. Behar bada, arrauna pasatzerakoan, goikoek ikusten zaion kolpe eta pasara hori ez, hori normala da, baina ongi bukatu zala ere. Bueno, 560 metro, guazen une batez San Pedro tarreki. Gabi bediaren aurpegia ikusita atzematen da, honek ez duela ezer gordeko hor, Baldak ez zer retorri zeidan burura, bat enbidiarik ematez, alegia, zeneke, ze oinase, oraindik 10 minutuan... Estropada erdia baina gehiago falta, eta antzematen da, buga oinase batean, eta gainera ez fisikoa bakarrik baizik, eta emaitzak sortzen duen ansiedade hori, alegia, joan nahi diau, irabazi nahi dugu, argi, Astillero eta Lekitxarra orain, San Pedroren gainera etortzen ari dira. Gainean dira. Bai, lehen esan dezu, ez? Lehen luzean, erne ezin garatzean geratu, bai, baina, hor depositoaren zati handi bat agortzen baduzu, nola, egin gero azken kilometroak, hori maratu hilariarena da, ez? Hori da, eta behar bada, kirolean gako nagusietako bat, oreka hori bilatzea, indarrak, ongi neurtzea, hasieran ikeragarri lasai ezin atera, kontrarioa joan egiten direlako eta atzean geratzelako, gehiegi ere joezen hor non dago, oreka puntu hori bilatzea zan. Haue bai ederki. Habek. Zelaia eta Antiguakoan beste arraunariak beste itxura batean ari dira, eta gainera lehen luzean 7 segundu, orain 13. Hor dago koska. Eta arraunean harin ikusten dira, hauek, dantzari txikia bezala, Ondarrutarren nagusi, garbi. Eta ea ziagoan, Ni harrituta nago Ondarrutarren ziagoekin azken aldian, Hor dira ba. Ateratzen. Ondo. Horain eizea kontra asko kostako zari ateratzea. Baina denei, 9:54 Ondarrutarren denbora. San Pedro ongi trabestuta sartu da. Baina pasa. Bizka pasa, Bai. Lauden hauen artetik iruditzen zait Lekitxarraren maniobra, behar bada, hortxe istuxiagoa.
Momentuz beraz, 9:40 Ondarroa, San Pedro 14 gehiago, Astillero 16, Lekitzarra orain 3. luzearen hasiera honetan, 18. Eta barne lineatik esan didaten, Adet Agirre inguruan duela Sara Gandarak. Ez dakite itxeiteko moduan izango den beste minututxo batzuk eta txanda bukaeran egingo genuke elkarrizketa. Bueno, Sara, labur, mesedez. Labur, beste igabe zoriontzeko nada zoriona. Eskerrik asko. Gaur ez da gertatu aurreko igandean Lekition gertatu zana, ez da? Ez, azkenen gaur beste estropa bazan, zerotikan azte ginean, eta oso kontzentrautatea gea, eta gu guri aitea. Azkenen lehenko azten pixkat burua galdu genuen, eta ez genuen dakigun aiten, eta gaur egia da oso ondo jungeala eta oso ondo torri dala. Gaur ez dago banderarik, baina altxorra ederra daukazu biharko estropadari dagokionez, Bai, hori da, azkenen hori bihar da bandera, baina bagenekin hori gaur indin bertala, eta alare bihar zerotikan aztegea, eta ego zer dago pasatzea, baina bintzat hori hor dakau, eta lasaio genitzea. Gozatu eta bihar arte zoriona. Eskerrik asko, venga. Irifarrea bazuen, Adetek saria jasotzera joan denean elastikoa eta orain ere bai. Bueno, San Pedro, Astillero eta Lekitzarra. Momentu gogorra hau Lekeitioko koarrilarentzat, Ibon. Baina horreusten ari da, azkeneko 7 minutuan Lekitzarrak gogor eusten eta benetan nik meritu ikeragarri ematen diot eustelan hori alegia atzetik joan, treneru bat galduta, horrelako borroka dramatikoan, nahi baldin bada, eta eusten, arraunketari galdu gabe. Ea orain. Bai, hor kirolariak garbi dago, ze pentsatu behar duen. Ni lehertuta noa, baina beste hori ere antzera ibiliko da ez da ibiliko gordetzen, ez? Hori, eta danak lehertuta. Eta badakite oraindik estropadan daudela, alegia San Pedro eta Lekitzarraren artean 3 segundo. Hori poparean bada, baina ez da. Eta ziaboga falta. Gogoratu zelkapenean Lekitzarrak 10 puntu dituela, 10garrena da, arriskutik kanpo, kakotxa artean esango genuke gaur bukatuko balitz, 11garren San Pedro 8rekin, 12garren Astillero 6rekin. Baina horrela bukatuko balitz estropa da, edota Astillero San Pedrori segundu pare bat jan eta aurretik amaituko balu, orduan bai saltza. Ea, kanporaka zer gertatzen den. Eta beste datua, Ondarroak lehenbiziko luzean, 5 minutu eta 8 segundo behar izan ditu, eta bigarren luzea egiteko 4 minutu eta 56 alegia. Lehenbiziko luzea egiteko kanpora 22 segundo gehiago. Horrek esan nahi du, oparea eta brankako luzeen artean ez dakoela alako diferentziarik, itxaso edo aize handia dagoenean bezala. Horrik ikusten dira askotan minutuko gora berak. Kanpora, brankaz minutu bat gehiago beha. Gaur alakorik ez da. Begira Lekitzarra, San Pedro izugarrizko esfortzua egiten ari da, Bai, baina Lekitzarra orain Astillerorekin ere galtzen, Ose diferentzia Ondarrotarrena. Hau benetan plazera izaten da, naiz eta jakin txandakideak ahulagoak direla, atzera begiratu guztiek, eta ia gozatu bestelanik ez. Eta askotan, treneru batek errendimendurik onena orduan txematen du nik uste du. 240 metro, kanpoko balizara iristeko. Bueno, labetik atera eta hemen dugu beste albiste bat, gaur mutrikuko bandera, 5etan hasita, eta garaipena Oriotarren bigarren ontziak, 11 punturekin, Castro 10rekin, Castro ari dela baita ere, poliki, pixka bat, zulotik irtena ian edot, Bermeo ere txukur, 3. 4. Getxo, eta zailkapen nagusian, Oriok orain, 51 puntu, Castroko 25, Bermeo beko 24, eta Getxok beste horren beste, 24 baita. Bueno, eta Zelaia lanen ari denez, bere herriko mutriko 9. dela, zailkapenean. Beste arrobi asko zaintzen duen beste herri txiki bat, ez? Busturi aldea orain elkarrekin Elantxobe eta Mundakako mutilak, oiek 7. Bueno, hemen da baliza.
Ongi trabestuta orain ere. Eta zer, renta handiarekin. San Pedrori 21, Astillerori 22, Lekitxarrari 27. 11 eta 22 Ondarrutarren denbora azken ziaboga. Aitzakiari gabeko lana, baita ziabogetan eta baita luzeetan ere. Argi ziabogetan, San Pedrok, ez du trabestu egizartu, Pixka bat joan egintzaio, San Pedro, zerbait, gehiagik gabe. Astillerok ere, Bai. orain ere uste du Lekitxarrena hobeagoa. Bai, jauna, ea ateratzen. Dena beharko dute, Bai. Dena beharko dute. 15 eta 22 Ondarrutarrentzat, San Pedrok 15 eta 43, Astillerok 15 eta 44, Lekitxarrak 15 eta 49. Baina, 20 segundura zen San Pedro orain 21era, azken luzearen hasieran. Astillero 22, orain 24, Lekitxarra 27, orain 28. Ondarrutarrek ez dute atxederik hartu nahi. Modu progresiba. Eta segi. Estropada aparte egiten ari dira. Eta aize aldetik eta baldintza aldetik aldaketarik ez bada, segurazko bigarren txandako norbaiti irabazteko modua egingo dute. Orain kontuak beltz, Mikel, Lekitxarrarentzat ari dira jartzen, Nahiko ilun, begira datuak, Ondarroa eta San Pedro parean, Lekitxarra eta Astillero 2 segunduko atzerapenarekin. Ziabogetan, Begira Txegoien. ze esfortzu, bultzakako indarrean gainera. Gainera, patrolliak denak ere, onbeste arindu arazten dituzte, zama galdu arazi, eta hori indarra behar da, hori mugitzeko. Eta bediari etzaio arpegirik aldatu ere egin. Erio batean doa, baina orain patroiak informazioa jasotzen duelean izango dute, barne posa. San Pedro eta Astilleroen artean 4 segundu, eta Astillero eta Lekitxarraren artean 3 besterik ez. Erne, Traineru bat, San Pedro tarren alde, Astillerorekin duen borroka horretan, 2 minutu terdi faltan. Abik dagoeneko, hil edo bizi doaz, begira. Eta San Pedrotarrek, erritma igotzen dutenean, antzematen da esperientzia falta, gorputzak, horrek garbi ikusten da. Ia ez dira batera erortzen, Horra antzematen da, egiten ari den kuadrilla badela. Alde horretatik meritu ikeragarri ematen dira. hori da. Batzutan dago abildade teknikoa, eta bestetan gaitasun fisikoa ere bai, eta horrek batak eta besteak, ez? Hori da, hor bilatu behar da, hori da. Bueno, Astillero momentu batean urrutiago izan da, baina ez dago amore emateko, hain garrantzitsua da puntu hori. Oazen, Libiantzira! Estropa da osoa, jota, patroia eskatu. Oso estropa da benetan gogorrak, Netan uniazia sentitzen du, estropalaria. Eta Astillerok azkeneko iruditzen zait, indar porrustada bat edo, izango duela, Eta ikusi egin beharko da, gauzak horrela baldin badoaz, San Pedro eta Lekitxarraren artean dauden 2 puntu horiek gaur bertan orekatu daitezkelako. Eta Astillero Lekitxarrari bat jango lioke, saltza galanta. Ondarrutarra nagusi. Hala ere, luze honetan, Ondarrutarrek 4 segundutan handitu dute errenta, oraindik 300 metro falta dira, baina aurreko hoietan hobeto edo airosoago ibili dira. Argi San Pedro eta Astilleroen artean, eta beste datu bat. Poliki Astillero hurbiltzen ari baita. Eta gero, San Pedro, aurten bertan, 2 estropadetan horrela heldu denean, beti galtzaile, azkeneko txampan beti aurkariek aurre hartu diete, Horrela aipatu dugu, indarra eta gau teknika ere bai, ondo igotzeko eta abar. Lekitxarra ere uste dut erori dela, luze honetan. Argi Astillero. Mirari bat beharko dute Lekitxarrek gaur azken postu hori saiesteko. Biziago dator Astillero, Biziago dator Astillero. Bueno, bizi, Ondarruko Antiguako ama ibili da. 20 minututik gora bai. Hor da Antiguako ama. Hor da Ondarroa bai. 20-0-8. Ona estropada. Eutsiko dioa San Pedro. Hemengo marka 20 eta 28an da, beste baldintza batzukin, noski.
gaur hobeagoak dira lanerako baldintzak. Eutxiko dio eta merito ikaragarria du. Beldurtzekoa. Segundo bat, 2 segunduko errentatxoarekin San Pedro estropada osoan izan baita. Orainia traineru bat, San Pedro bai! Astillero bai! Hirugarren Kantabriarrak eta hemen dira Lekitzarrak. Bai Lekitzarra, 35 segunduko atzerapenarekin amaiera. 20-08 Ondarrutarren denbora, 20-23 San Pedro, Castillerok 20-26, Lekitzarrak 20-44, begira mutilak lehertuta, baina barne posarekin lortu dugu. Begira, ze amorru keinu Etxegoienek berak eta Karbaledak, eskarmentu duen arraunlaria nola pesoak altxa dituen, ia bandera irabazi izan balu, bezala bai baitaki gaurko garaipen honek zenbat balio duen. Asko, zailkapelean 2 puntuko tartea zegoen, 10garrena Lekitzarra, San Pedro 8garren, bien artean, gaur 2 puntuiek errekuperatu dituzte. Ez da txorakeria, begira, aiestaranek nola zoriondu duen tostalaguna, Gabriel Bedia Kantabriarra. Zer den, Baborrean bat gaztea orentxe horrelako estropadetan ia hasi berria eta bestea mila bataletan aritutako arraunlaria. Eta hemen Ondarrutarrak posik eta Lekitzarrak minduta. Hauxe da zerkapena, 20-08, 30 Ondarrutarrentzat, San Pedrok 20-23, 34, Astillerok 20-25, 84, eta Lekitzarrak 20-44, 12. Tarte bat iragarkietzat Jaun Andreok eta berehala Koruñako 3. banderaren bila, lehen jardunaldi honetan, 2. txanda lehen kaletik Urdaibai, 2. Donostiarra, 3. Cabo da Cruz, 4. Kaiku. Arratsaldeon berriz ere, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Astear da 2. txanda Jaun Andreok, Koruñan gara. Eta lehen txandak emandako hause, Ondarrutarren denbora, 20-08-34, ziabogetan ere azkarrenak, 3 ziabogak egiteko erabili duten denbora hori, 1-26, eta ibilbidean ere, metro gutxien egindakoak, haiek izan dira, 5.622, hala ere badira, 5.556 egin behar dira berez, eta, bueno, agian metroren bat gehiago ere bai, estropada eremuak, baina tartean, adibidez, Astillero ziabogetan galdutakoa begira 5, Lekitzarrak 4. San Pedrok ziabogak ematen 3 segundu gutxiago behar izan ditu, Astillero baino, eta pukaeran diferentzia, horixe, 2 segundu terdi. Zer den, Bueno, orain, Jaun Andreok, 2. txanda lehen kaletik Urdaibai. Hemengo marka guztien erregea, 20-28-80, banakakoan eta joan zen urtean lehenengo aldiz. Banderari begira 2 egunak batu ziren garaian, 41 minutu, 49 segundu eta eurenekorik ez, borobilak, 41 eta 49. Eta bihar haize gehiago espero dugu, baina gaurkoari dagokionez, hemengo 2 edizio hauetan, 3 estropadetan ez dugu ikusi, baldintza hobeagorik gaur baino. Hori da, eta esango nuke, baldintzak txartzen eta kaskartzen behintzat ez direla ari. Nire irudipena da, haizeak egin duena zerbait ustera bezala egiten duen. Momentu honetan behintzat, momentu honetan. Nabarmen Euskotren Ligako traineruek estropada egin dutenean, niretzat banderak gehiago mugitzen ziren. Hor dira ba, Kabo, zerbait atzera xeago. Argi. Hauek ondo jarria da, eta? 11,7 bataz bestekoa, haizea aurreko txanda. Erne, semaforo keinukaria, orainik keinukaria, ikusten duzue. Bandera txuria, orain gorri Erne, bai! Abiatu dira! Lehenbiziko pala, 4 traineruek batera jo dut. Urruti da semaforoa, baina ala ere ederki ikusten da lehorretik ere, ez dago aitzakiariko.
Bueno, txanda ikusgarria izan daiteke hau. Kabo eta Donostiarra lehenengoak hor branka aurretik sartzen. Ea besteak, poliki. Ea nolako Urdaibai ikusten dugun, gaurko honetan. Txanda ikeragarri, tentagarria eta gustagarria, nire ustez. Urdaibai ikusteko, Donostiarrak ere ze estropada hon egin dituen, biak ere itxasoan, lehenbiziko asteburuan Zierbanan eta igandean Lekeition. Kabo oso ona ikusi genuen, Lekeition azkeneko estropadan, Kaiku ere ibili badabil, ea, zer suertatzen zaigun. Kaiku 2 segunduko atzerapenarekin, eta hor dira Joseba Fernandezen gizonak. Bueno, aipagarri aldaketa, Mikel Calleja ondoezik, janariak kalte eginda atzo bertan, agian bihar lanerako moduan izango da, eta bere tokian, Istriborreko hankeko lanetan, Luis Manuel González Galiziarrak Kabotik aurten fitxatutakoa. Hori da, eta gainera, hain zuzen ere, hor hankeko Estribor lanetan, Kabon eta askotan ikusi duguna, gainera beste mugimendu... Bi bandetatik, galitzen baboretik ere bai. Iban Martínez ondarrutara, orain arte 3. tostan ikusi dugu, 2. gora ekarri du. Txila Biudet, bere ohiko tostan, gerrian, eta David Alfaia, Estribor espaldan ikusten dugu. Eta beste aldaketa, Iñaki Goikoetxea, hanketik ere ikusi dugu, esate baterako ligari hasiera mantzion kronoan, babor espaldan, eta Jon Urraiztik etarierra, 5. tosta, aldaketak egin ditu Josebak. Eta okedari ere atxedela eman dio, eta Untzaga arrobikoa jarri du aurrekalari lanetan, patroia ere arrobikoa, arrobiko 3, eta hemen pixka bat zigortua doana, gauzak ondo ulertuta, ez da dina inora zerretu, Uribarren da, Lur Uribarren, ez da arrobikoa, propioa bai, baina arrobikoa ez, eta araudia bete egin behar da, eta hortikan muga batzuk bai. Bueno, momentu segundu batean, Donostiarra Urdaibai eta Kabo. Eta Donostiarrari buruz gero ingo dugu aurkezpena. Goazen horren irudiekin bat egin da, Galiziarrekin. Eta hemen ez dago aldaketa hundirik aurten duena hauxe da. Hori da. Hauxe da Kabokoen kuadrilarik indartsuela. Eta lehen aipatu dugu, azkeneko estropada oso ona egin zuen, eta haue, estropadan horrela sartzen direnean, alegia, irtenan denbora gehiegi galtzen ez zutenean eta bar, oso arriskutsuak izaten dira, Beniziloarekin ere egongo gara, eta hauxe izan dugu. Hauxe da daukaguna, hauxe da daukagu. Ez gara gehiago egago ez ere, ez da gutxi. Ez gehiago eta ez da gutxiago ere, 7 gizon galduta, aurreko denboraldiaren amaiera. Eta goneko progresio bat ikusten da Kabon, lehenbiziko asteburutik. Bueno, guazen orain Kaikutarrekin, eta hemen aipatu behar da Suleiman Raju, ari dela Baborren 5. tostan hasieratik gaur denboraldiko lehen aukera du. Hori da, pasaden urtean ere ikusi genuen, arraunean 5. tostan dabilen mutila, eta gaur ere aukera eman dio Carlos Rodríguezek, beste aldaketa batzuk, denak ere traineruaren aurreko aldean, Mikel Robredo, Estribor espaldan, eta Inigo Sánchez berriz aurrekalari. Eta behar bada deigarriena, Christopher González, Baborrean eskarmentu eta segurazki indar handieneko mutila. Joan urtean Urdaibai. Urdaibai naritutakoa, Lehorrean dela. Bueno, konparaketan ikusi duzue, donden Ondarroa, Donostiarra Urdaibai Kabo, eta gero Ondarroa orain Kaikuren denboratan legoke, Donostiarra Urdaibai Kabo ere euste, eta Donostiarraren aurkezpena ez dugu egin, baina esan dezagun gaur Julen Elizazuri adibidez eman diola espaldan aukera, ez da? Hortxe ikusten dugu, Elizazu gaztea, Babor espaldan, eta beste, deigarri pasadan urtean ikusi genuen, Xabat Pastor, Hernani Argaztea, 2. tosta, Baborrean ardura, beraz, eman diona Makazagak aurrekalari postuan ere bai, aldaketa. Hori da, Julen Fernandez, Ioritz Orbegozo geratu da gaur, Lehorrean, eta Estriborren ere, movimendu bat, Alaino Sanbelak, estopa gehiena jokatzen ditu, gar Lehorrean da, Iradi 5. Igeldoko Aritz Etxebeste 4. tostan, eta Ibon Arrieta 3. tostara ekarri du. Nire ustez, liga batean guztiek ere aldaketa normaltzat joditzak egunak egin dituzten. Bueno, lehen kaletik Urdaibai, 2. kaletik Donostiarra, GPS-ak markatzen digunaren arabera parean dira, begibistan ikusita, tosta pare bat aurretik Donostiarrak, maniobrara orantxe, sartu. Donostiarrak, horixe. 5-8 Ondarrutarrek, 4 eta 49 Donostiarrak. Ateratzen, Irteeran 2. Urdaibai.
Kabo ere hortxe da gainean, nahiko zabaletik Kaikuren maniobra laugarren kaletik. Bai. Kaikuren demora 5-0-6, Ondarrutarrena baino segundu bat bizkorragoa. Eta segurazki Donostiarrak hor ziagogan zerbait jandio Urdaibairi. Bueno, GPS-ak bat markatzen du orain, Donostiarra eta Urdaibiren artean, Donostiarren alde, Kabo Laura, maniobra ostean, eta Kaiku amarrera. Begira Urdaibai orain, Donostiarren parean, ea orain poparian zer gertatzen. Eta badakigu, kirolean burua zemalan egiten duen, orain Donostiarrak eta Urdaibai, bueno, elkarren parean joatea normaltzat edo, jo beharko genuke, hori 6 traineru jotzen genituen, liga ziren hor, baina hau, Donostiarra bezala Urdaibaik atzera begiratu eta Kabo hain gertu ikustea, askotan pentsatuko dute. Estropada ona egiten ari ote gara, hauek hain gertu ikusita. Hori askotan gertatzen da. Begira, Ziabogako denbora, Donostiarra, San Pedro, Urdaibai, Ondarroa, eta galeran, adibidez, Lekitxarra eta Astillen. Kaiku asko galtzen orain, 12 segunduko atzerapena, Ziabogan 8 zen. Urdaibi estropadaren buruan. Eta begira, Batroiak, goiko trampailure igota, horrek esan nahi du, zerbait tiratzen duela, Horrek bigarren luze honetan, Ondarrutarrekin konparaketa eginda Kaiku 3 segundu motelago. Hemen Kaboko gorriak. Gaur Martin Leboran txopan, patroi lanetan. Oskar Hermo ibili da, normalean larupatetan, baina txandakatu egiten ditu asteburuero. Abaixo, eskatu di, abaixo alegia, azpian jotzeko. Orain Urdaibai, Uniona Urdaibairientzat, Orain atzetik ibili, eta minutu terdian, Urdaibairi, trenerua sartu dio, markatu Donostiarrari. Hau bate pentsatuko du, orain esan behar dudan, hau pelokeri badala eta litekena da, baina Urdaibai bezalako kuadrilla batek azken 3 ligak irabazita, eta hasierako 2 asteburu hauetan hori ibili dire ikusita, beste inor baino gehiago, bueno, goikoen artetik behintzat, zeikote hortatik, hau behar dute, estropada on bat, ez dute esango garaipen bat, estropada on bat, sinisteko, gai direla. Hori da. Ibiliko dira 5 segundu askarrago, edo motelago, lehen urteko zenbakiekin konparatuta. Hori haiek jakingo dute beste inor baino gehiago. Baina, gauza bada, lehen postutik bigarren gora, 3. gora erortzea, baina zelkapen nagusian 6. izatea eta 5. Donostiarrak zu baino 7 puntu gehiagokin ibiltzea, hori gogorra da. Nire ustez, hori, ez dakititzan normala den, edo zen kezkagarria bainoski, hor indarra badago, jakintza badago, eta kuadrilla badago. Horrelako egoerak, ez arraunea makarrik, kirolean askotan bizitzen dira, batetik behar du. Ez da erreza baino, gutxineko lasaitasun bat, eta atzo Iñaki Goikoetxeak galdera bat egin eta berak guk behartu gabe hitz bat aipatu zuen. Batasuna. Orain batuta egon behar dugu. Geu, taldeak entrenatzailearekin, zuzendaritzarekin eta zaleekin. Hori gakoak. Eta ara, iruditzen zait, orain arteko 9 minutuetan, aurtengo ligako Urdaibairik azkarrena edo erreferentzia behintzat onenak gaurko hauek dira. Eta beste bat gaur oso maila honean dabilena, bai, Donostiarra bai, baina Kabo ere bai. Donostiarra eta Kaboren artean 2 segundu bakarri ditugulako. Donostiarra zelkapenean 5. da, eta Kabo 7. baina urruti dago. 15 puntu gutxiago ditu. Urdaibai, oparean airean dator begira. Donostiarrari 8 segundu sartu dizkio 4 minutuan. Bai, eta gero, entrenatzaileek lehen esan duguna, ez? Mutil guztiek egiten dute neguan alegin handia, udaberrian, estropada banatu egin behar dira. Gaur, Carlos Rodríguezek erabaki du, rotaziotan, pixkat eskuzabalagoa izan behartzela, eta antzematen ari da. Horrek ez du zanaian kasartu duenik, ez da gutxiagorik ere, ez? Berak, pentsatu eta seguru asko apustu hau egina izan du, nahi. Eta bestea, pentsamendua, etorriala botako dut, lehenbiziko kale honetatik, gaur, momentuz, 3 txandak dominatzen ari Euskotren Ligako aintzat hartuta. Orio aurrena, gero Ondarroa, eta orain Urdaibai.
Joan direnak, ez ziren bakalenak, Ez. Bueno, Donostiarra. 5 segundura, orain 6, Ziabogan bostera zen. Kabo, lan erditan bederatzira, orain 10era. Eta Kaiku, lan erditan 21 batera, orain 22ra. Hor dira Boiroko gorria. Entrenatzaileak aipatu dituzu, Mikel, eta Joseba Fernandezek ligasi aurretik izan zigun. Ligasi, baina 8 egun lehenago probak egin, eta iazko proben datuak oso antzekoak zirela. Hori batetik, eta gero, guk manejatzen ez dugun informazioa, askotan, entrenatzaileak berak bakarrik daki, eta ez dut esan nahi, eta ez dut esaten Josebak hori egin duenik. Baina, trenerua ikutu duen, edo ez. Arraunak ikutu dituen, edo ez. Berak bakarrik jakiten du hori, askotan, inork antzeman ez antzemateko moduan, eta gertatzen dira, eta entrenatzaileek probak ere egiten dituzte. Bueno, hori beste azalpen bat izan daiteke, hori ere. Gaur, orain arteko referentziarik, eta nire ustez, Arraunean ere begira, presari gabe ikusten dira, Arraunean 34 palan, kanpora, 11 minutu terdi hauetan, Urdaibai on bat ikusten ari. Bueno, eta Urdaibiri buruz, nolabait interpretatzen ari gara, zer gertatu ote den, eta zergaitik, orain ikusten ari garen Urdaibai hau, ez hain airosota bat, baina kontutan hartu beharko da baita ere, joan zen denboraldian David Iglesias bat hortxe zela, oso gizon garrantzitsua, gero Beñat Eizagirre ere, rotaziotan ibili da, baina estropada asko egindakoa da, Christopher González joan da Kaikura, horrek ez, estropada gutxiago egiten zituen, Andoni Garziak baita ere, denboraldiak pasa egiten dira, momentuak aldatu egiten dira, eta egin behar da, urtez urte, daukasuna zukutu, eta fitxaketekin ere asmatu, eta askotan, ongi funtzionatzen duen makinaria batean, makinategi batean, pieza bat aldatu, askotan, eta makina hori, kosta egiten zaio berriro ere, hortara jartzea. Oso garrantzitsu. Iglesias, esate baterako. Urte osoan, kontranketi, haure aipatu dugu, eta egunen batean luze jarruteko modukoa iruditzen zain, kontrankekoaren figura hori. Bai, dena garrantzitsuak, baina, Benito Lertxundi berak esaten digun bezala, Arraunari maizuak joaten dira horrelegia. Engranaje horretan, zergatik ez, gakoetako bat izan daiteke. Eta Joan, ez da Joan bere etxera, bere Arraun elkartera, Joan da Santurtzira, kompetentziara. Kompetentziara, bai jauna. Urdaibai, gaur bai, Bermeotik etorritako autobuskada hori pozik izango da. Hemen Koruñaldeko kai honetan, itxasert zabal honetan. Eta nire ustez, seinalerik onena, erreferentzia eta orain Donostiarrak Arraunean ikusi, eta jakingo ez bagenu Urdaibai aurretik dela, inolako aitzikiari gabe, Donostiarra kanporantz, begira urte nola dabilen batez ere itxasoan, niri erreferentzia oso nahi iruditzen zait Bermeotarrentzat. Donostiarra honi, ia 14 minutuan, 8 segundo. Beste datu bat ere atera dezakegu hemen ondorio bezala biharkoari begira. Kaiku oso urruti geratu da. Kaiku bihar apalenen txandan izango da. Eta Ondarroak begira, 11 segundu. Ondarroa eta San Pedroren artean da Kaiku. Eta Ondarroa bihar bigarren txandan izango dela legin. Eta Peko lehiari begira, Kaiku San Pedro baino 10 segundo azkarrago. Estirudioan, 6 minutuan. Beste langa bat. Horrek buelta eman dezake. Eta beste datu bat, txanda irabazita, Urdaibai posibilidade gehiago bihar horrezko txandan aritzeko. Lehenengo egunean aritu zen, baina txapelduna zelako. Nik uste dut, normalena, liga osoan hausi izango dela. Bigarren txanda irabazten duenak larun batean, igandean, hirugarren txandan, joateko aritzeko modua izatea. Baina begiratu zein doazen, begira, Santos, gero, lehenbiziko kaletik. Orio, ze erakustadi eman dituzte. Zierbena, top mailako trenerua eta Hondarribi. Nori koske egin. Hor da Ziaboga,
Bou Bizkaia 15-0, aurrez 15-22 egin du Ondarroa. Aurreko txandako garailea. Donostiarrak 8 gehiago, hor da Kabo, 12-ra, 15-0-8. Donostiarrak Kabok 15-12. Gero zelkapenean Ondarroa, 15-22-kin, lehen txandako garailea. Eta Kaiku izango litzateke, laugarren. Hor dira, zestaokoak, Mario Gran, 23 segunduko atzerapenarekin, 15-23. Ondarroak baino, 11 gehiago, eta San Pedrok baino, 10 gutxiago. Eta maniobra ostean Urdaibaik, segundu bat gehiago, sartu dio Donostiarrari. 10-era igo da orain diferentzia, Kabo 14-ra. Eta orain, oparean, 36 pala. 36 pala terdian, lehen Brankaz 34 paladan, horreneko Bilbao, gideatutako trainerua. Hor barruan horrein jota etorriko dira eta segurazki arraunean gozatuz. Sufrituz baina gozatuz. Eta ziagoa, begira, Baborrek, buia libratu bezain pronto, arraunari nola heltzen dioten berriro ere. Begira, datuak. Ziabogetan, San Pedro, horrek esan edu, San Pedro lehiakor eta fi ibili dela. Bai. Ziabogetan, Donostiarrarekin eta, ondo. Berriro ere Urdaibai tartea zabalduz, ezta? Aurrera, beste 11 bat, Ziabogan 8 Donostiarrari orain 11, goazen Kaboko gorriekin. Pisa! Acaba! Zestakoak atzean, eta Urdaibai errenta zabaltzen. Eta orain Donostiarrak zer egiten duen. Donostiarra eta Kaboren artean, Ziabogan, azken Ziabogan 4, orain 5. Luze honetan ia parean datoz. Ona diferentzia polita, Donostiarraren aldekoa. Ondia beharko luke, badakigu gibukatzen dutela baina Donostiarrari 5 segundo kentzea. Kontua da, Donostiarra segurazki, orain Urdaibairen ueran sartzera doa. Orain Donostiarra azkar horren, atzerago ere ibili da. Eta Urdaibai dagoeneko erritmoa sarritzen. Hemen Bou Bizkaia, hor datoz Bermeotarra. 10 segundu eder, errenta polita dute. Oraindik 5 metro luze falta dira. Estribor oso indartsua dauka, Hor begira, gerri-gerria, Martinez, Ondarrutik ikarria, Diudez, Polunga zer esango dugu, Kentza. Patio asko. Bai, hor bada. David Alfaia, espaldan, eta hankendik Luis Manuel González. Hori pixkat egin ezkero, ibili egin behar ditute. Hemen Donostiarra. Orain ongi Donostiarra. Estropada txukura egin ditu aldaketa batzuk bakazagak, baina ontzia badabil. Eta datu hon bat, lehen Urdaibairekin, 10 segundo galdu, baina kuadria erori ez. Horri nik meritu ikeragarri baten. Gire dagoeneko, erritmoa, horatuta, berroi paladan dagoeneko. Kaboko gorriak, estutu. Eta begira Urdaibai nora datorren. Lehenbiziko kaletik, bigarren gora bezala. Tarte hortan. Donostiarra bera, ematen du lehenengoaren bila edo ia 0-aren bila datorrela. Eta alderantziz ontzia ondo doa, errenta mantentzen da zabaltzen ari dira, luze honetan 2 segundu gehiago azken Ziabogan baino, eta Bermeotarrak hortik eroso. Ea Urdaibai, nondik sartzen den? Lehenbiziko kaletik, lehenbizikoa eta lehenbiziko bi balizen artean. Donostiarra etorri da 0 kalera. Bai. Hemen da Urdaibai. Bai! 19:53. Azkitu ederra eman Ondarrutarren kronoari, 25 segundu gutxiago. Bai, orain Donostiarra, 10 segundu gehiago.
19:53, bai Kabo. 19:48 Kabokoentzat. Ondarru baino 10 segundu bizkorrago. Eta Kaiku laugarren kaletik. Estropada palagoa gaur. Bizkaitarra traineruko mutilek eginikoa. Bai Kaiku. 52 segunduko atzerapenarekin eta sailkapenean Ondarrua eta San Pedroren artean. Begira. Ze amorru keinu, Bilbao. Badakite hauek estropada ona egin dutela. Beste maila batean errenditu dutela. 19:43 eta 25. Donostiarrak 19:43. Kabok 19:48. Ondarroak 20:08. Gero Kaiku, San Pedro, Astillero eta Lekitxarra. Ez dago posik, behar bada, begira Palazuelos momentu baten zen zutitu da. Besarkatzera bezala, animatzera bezala. Animatzera, edo lasaitzera, edo begira. Bai, lasaitzeko. Veteranoa berarekin hitz egiten, bai, bada hor. Bueno, Zukaldeko konture bat. Hor baldak izu tentsio izaten den, ez da bukatu bezain pronto. Oso keinu hona, Carlos Palazuelosek eginikoa. Eta bien bitartean begira, Ondartzan, Riazor Ondartzan, trainero ateratzen, Jaun Andreok, aurrez garaile izan dako ondarrutarrak. Bueno, iragarkietara goaz, eta berehala horrezko txandan lehen kaletik Santurtzi, bigarrenetik Orio, hirugarrenetik Zierbena, laugarrenetik Hondarribia, ez dakit Zara Gandara itzaskatuz dugun, aurrera. Bai, Genaro Zelaia daukate ben, Ondarrutarren patroia, zorionak. Eskerrik asko. Bigarren tandan. Bai, hori da bilatzen gozena, aurten bigarren txanda hortan nahi dugu jun, guk uste guintzale lehengo txanda hau ez dela guk egon nahi ginen leku, eta bihar berriz egerra. Zer mauzko estropada junda gaur? Ondo, gu gustora egin duen lanakin. Nahi ginen hemengo txanda, bigarren txanda ontako baten bate atzetik gutxi gehiago, baina horrekin konforma biharkoa, eta bixar berriz gerra. Behintzat, Kaiku bai gelditu dela atzetik, ez da? Bai, Kaiku bai, baina nahi ginen igual Kabo ere, horre, pixkate beurondikan gertu edo, baina Gozatu, Genaro, eta zorionak. Bai, eta nahi eta mendik gauza bat esan, Astian Ondarruko gure lagun aritzen aita hilda, eta doluminak famili lanantzako gure partetik. Gure partetik ere bai, eskerrik asko. Vale, eskerrik asko zuei. Ederki berehala horrezko txanda, Jaun Andreok, momentuz erreferentzia Bermeotarrena da 19:42, iragarkien ostean horrezko txandan, Santurtzi lehen kaletik, Orio bigarrenetik, Zierbena hirugarrenetik, eta Hondarribia laugarrenetik, orain Merkatal aholkuak. Agur bero bat berriro ikusentzuleok, Galiziatik gaur Koruñan gara, Koruñako hirugarren bandera dugu jokoan, lehen jardunaldia gaur, bihar goizeko 11:00 hasita gure saioa, 11:40 minututan, 12:00 gutxi inguruan hasiko da emakumeen estropada, eta gero gizonena, bi egunetako denborak batuta, izango da Jaun Andreok zailkapen nagusia banderari begira, eta orain horrezko txanda, zer esan behar dugu ikusgarria, interes ikaragarria sortzen duen horietarikoa, eta gainera Urdaiberen erreferentziarekin. Azkar ikusiko dugu lehenengo luzean, ea Bermeotarrekin konparaketa hori zer moduz doan, Bermeotarrek txanda irabazi bai, baina zenbateko segundu hobekuntza izan duten gaur, hori ere, oraindik ez gaude azaltzeko moduan, ez da? Baina lasai, berehala jakingo dugu hori. Eta gogoratu zelkapenean, Oriok 46 puntu dituela, altxor ederra, lau estropada jokatu eta gero, bigarren Hondarribia 29
bederatzirekin, Santurtzi eta Zierbena gero 38rekin. Eta gogoratu, 46 puntu, Oriok bai, baina bi garaipen, Hondarribiak bat, Santurtzik bat. Hemen bien bitartean aurreko txandan eginiko lana, irudirik aipagarrienak, Bermeotarren garaipena, ikusi dugune batez Eneko Bilbao Azerre Xamar, Harrika Botador, Palazuelos, nola joan den animatzera edo, lasaitzera. Datu bat emate aldera, Mikel. Lekeition, igandean, Santurtzi, irabazi zuenak, San Pedro Lekitarra Astilero hor irukote, beko irukote horretako lehenbiziko treniruari 51 segundo atera zizkion, bandera irabazi zuenak. Badakit kontuak baino ez direla. Urdaibai gaur, San Pedrori 50. Esan nahi nuke, iruditzen zait, Urdaibai gaur, banderarik irabazten ez badu ere, bueno, denbora oso ona eta irabazten duenak ez diola denbora gehiegi aterako. Ez zait iruditzen, 10 segundu baino gehiago esate baterako, atera dizkonek. Beste erabatera esan da, seguruenik gaurkoaren saria izango dela bihar orezko txandan aritzeko posibilitatea. Hori batetik eta bestetik Urdaibai on bat ikusi dugula, benetako ona, Donostiarra itsasoan dabilen bezala 10 segundo ateratzea, oso aipagarri iruditzen zait. Bestea, hemen banderak arratsalde osoan lehenbiziko aldiz, begira nola ikusten ditugun, banderak begira, erorita nola dauden, argi eta garbi, haizeak arratsalde osoan zehar, joera hori izan da, beherantz egitea, eta hori ikusten. Behar bada arratsalde osoko girorik leunena, oraintxe izango dugu. Bueno, hor dira hori jotarrak prest, atzerapen txiki bat, hain zuzen teknikariak, Hondarribiaren GPS-a, aldatzen ari dirako, aldatu dute jadanik. Aldatu dute, seinalea ez omentzen behar bezala iristen, eta Erne teknikarien ontzia, eta baita aldaketa azkarrazko egin ere. Bueno, eta beste aldetik, estropada garrantzitsua jokoan, bigarren mailako ligei dagokienez, Plentzian alde batetik, Euskaldunak eta Kalte Abriarrak, eta Galiziarrak, hemen, Galiziako ligan, bigarren mailan, Apobrado Karamilalen dute estropada, eta alde neurrian joango gara, informazio hori zuen garatzen. Horre treniru mordoa daude, Bai. Ares ondo zizela, baina... Begira, Areseko 22 puntu ditu, Bekosek 19, Tiranek 18, eta Beirak 17. Ares, hasiera honetan behintzat, indartsu, eta momentuz, lan erdia egin dute, eta 6:34 Samerto Lameuk, eta Aresek 6:34, eta 6:35 Bekos eta Tiran, datuak ikusita, denborak ikusita argi dago, 6 luze eta 5 diabogetako estropada dutela. Bueno, guazen gure horrezko txandarekin hemen, eta epaileak ontziak kokatzen ari dira. Argi, Hondarribi aurrera eta preste hongo dira. Bai, azkar asko gainera, txukun. Oraintxe. Semaforo kejukaria, bandera txuria goian. Egatzeraka inor baden. Semafora gorri erne, bai, berdea. Lehenbiziko bala, berdin, laurek ere. Abiatu dira balaurak. Ea bat, ze moduz moldatzen dire. Lehen kaletik, Santurtzi. Zierbenak irtera ona? Momentuz, Zierbena eta Orio, branka horretik sartuta. Eta laurak segundo bakar batean, Donostiarraren denboran, eta Urdaibai segundo batera, hasierako txampan, gero eman dio vuelta. Bai, Donostiarra oso azkar joan da kanpora. Bueno, aurkezpenen garaia, Iker Zabalaren sotera hor da, besteak beste bera, aurreko astean atxedena hartu, bigarren egunean, garaipenaren egunean, gaur barruan da, eta Fernando Ruiz, Zierbenatik fitxatutako Castroko semea ere bai, titularra da gaur. Lekeition bandera irabazi zuen treniruarekin alderatuta, 3 aldaketa, 3. tostan, Mikel, zuk izan da zela, Fernando Ruiz, Javi Polo, geratu da gaur lehorrean, eta estriborrean, 5. Iker Zabala eta Gorka Arostegi sartu dira, 5. eta 6. tostetan, urrenez urren, eta lehorrean,
Efren Sánchez eta Moises González geratu. Andoni Gartzia lekuz mugitu. Ederra doa hau ere, segundu pare bat, Zierbenak Santurtziri, eta goazen orain Oriotarrekin, Salsamendik ere egin ditu mugimendu batzuk. Eta behar bada ipagarriena, gaur goren mailanteka eligan lehenbiziko estropada jokatzen, Antoni Campos ari da, bigarren tostan ikusten dugu, hor normalki Martxel Aldea ikusten dugu, bestetik Jai Josu Ostolaza, Aginagarrak, eta hor Ibai González lehenbiziko aldiz, laugarren tostan, ari da arraunean, eta gero estriborrean ere, mugimendua. Kepa Izagirrea Iarra, espaldara ekarri du, eta Alexander Esteban, laugarren tostan sartu da. Notaziotarako ere badagoela gaia. Hori bestea, horren inguruan, antila justua eta hori bat bestea, aldaketak 3-4 ari da egiten, Jon Salsamendi. Bueno, eta guazen Zierbenarekin. Zierbenak esan daiteke nolabait idea bat baduela larumatetarako eta beste bat igandetarako, ez? Hori da, eta horren arabera, beste patroia ere aldatzen du, Borja Gomez doa gaur patroi, eta Borja patrontzan dabilenean, ez urdura, gaur ikusten dugun talde hause izaten da. Estriborrean esate baterako gaur Asier Hernández ari da, aurrekalari Raul Gartzia, eta baborrean Bermejo, Mazta tostan, eta Jaime Deaz, 5. tostan. Bai, hor Daniel González, Francisco Montes eta Rios izango lirateke gaur atxeden hartutako gizona ipagarri. Bueno, eta Hondarribiari buruz, beste horren beste, baita ere aldaketa batzuk egin dituela, eta gizon garrantzitsu pare bat edo, 3 bat kanpoan direla besteak beste Castrillon, gaur kanpoan utzi du, atxedena eman dio, eta berriz Zagartzazu da estriborrean hanketik. Hori da, mugimenduak antzematen ditugu Hondarribian gaur esate baterako Bikendi Altza, Manes Aldai, eta Julen Castrillon lehorrean, eta Inigo Zagartzazu estriborrankera bueltatu. 5. tostan, estriborrean Jon Lizarraldeari da, eta baborrean berriz Xabi Velasco eta Korka Egiazu. Eskerrak ez dugula etxea jokoan jarri, hor eskontxaldako laurak, Donostiarra eta Urdaibiren denborak hobetzen ari direlako, jaun Andreo. Nik zer esan dut, irabazleak 10 zentzurdai behiz. Lehenbizikoan 5 galduta. Eskerrak. Leunaldiare izango du, iruditzen. Seguro asko bai. Bueno, eta Oriok buru hartu du, eta Zierbana gaur burrukarako, aurreko egunetan ere hortzak ez duten, Orezko txandako 4 ontzioien artean, banderarik irabazi gabekoa aurtengo ligasieran, Zierbena bera da. Bai, baina Zierbena badabil. Eta orain digan ere, jendeak esaten du, baina Zierbena bai, aurra bestea. Betiko gorazten dut. Pasaden irailean, kontxan antxezela. Eta ez zuela irabazi, datu ez dakit zenbat eguneneko izan ziren. Segundu bat etik bera. Segundu diren bat, edo. Bai. Bueno, momentuz, Santurtzik treneru bat galdu duela. Eta badirudi hori hel daitekeela aurretik. Hala ere, Santurtzi, Donostiarra eta Urdaibei baino, beste traineru bat bizkorrago, 3 segundu bizkorrago. Ziabogan, 4:49 markatu dute Donostiarrak eta Urdaibai. Olatua hor, garbi ikusten da nondik sartzen den. Laugarren kaletik lehenbizikora. 4:54, Zabaletik, Zierbena. Bai, Zierbena bai. Jandi otosta pare bat Hondarribiakor, eta nik uste Santurtzik ere bai. Beno, ea orain poparean. Oriok 4:54, Zierbena 4:55, Hondarribiak 4:56, Santurtzik 4:57, eta gero Donostiarrak eta Urdaibeik 4:49. Olatuak gaur sartzen den bezala. Mikel, hor garbi ikusten dugu, baborranketik nola sartzen den. Lanetako bat, treneruak gogortzea. Horrek golpe handirik ez, baina treneruari zehazkaren antzeko mugimendua eragiten dio, eta trenerua gogortuta ekartzea, igeltzero bat etorri eta bere nivela jarri eta erdiko gurgulea ez mugitzeko moduan, hori funtsezko hori izaten. Hondarribia orain, 2 segundura kokatu da, hor dugu Ziagoako denbora sorta, eta maniobra ostean Oriok, Hondarribiri 2, Santurtzi 2, eta Zierbena 3. Emateko eta emateko. Espik hori gorka dugu. Gorka Aranberri.
Ola larga, izan du, pasaden astean Santurtzek hartu zuen mota horretako olatu. Periodo handia dago, eta hor dago giltza. Bueno, begira orain datuak pixka bat aldatzen ari dira. Oriok Santurtzi eta Hondarribiri 4, Urdaibai eta Zierbena 5, Donostiarra 7 estropada puntu honetan. Ze aldaketa, Ziaboga egin ostean. Argi dagoeneko 5 segundo, Hondarribia eta Zierbenari. Nik 4 kokatzen dut, soka eteten den unea. Eta hau dagoeneko bada zerbait baino gehiago ere bada hau, Eta Urdaibai galdu duela kanporantz, baina barrurantz ez, Barrura oso ondo. Santurtzi ere, lehen luzearen bukaera hortan, hasieran baino hobeto. Eta orain maniobra ostean ere, ematen du eusten. Behar bada Lujanbiok, negu honetan beste zailtasun batzuk izango zituen egokitzeko eta baina poparian, hor sena azaldu behar denean, lehenko astean ikusi genuen zerbait eta gaur ere gaizki ez da bil orain. Ez da gutxiagorik ere, Zierbenarekin eta Hondarribiarekin alderatuta, hortxe dator. Gero Lujanbioren inguruan, aste honetan perak esan du, geuk ere komentatutakoa. Ez dugu orain deskubrituko Lujanbio, baina zer aldatu da. Niretat ez hainbeste, lehorrean egon dela eta azken urteetan ez dela aritu. Hori baino gehiago treneruak aldatu dira. Eta erraminta oso ezberdina da. Berak esan du, garai bateko fontan horien ezera datorkiola, ez da? Eta patroiek eta diotenez oso azkarra bai, oso txoroa bai, eta batzutan olatuan doanean ez sentitzeko moduan. Alegia beste erraminta bat, eta hor ere, egokitze fase bat behar du. Patroirik onenak ere bai, Lujanbiok ere bai, noski. Begira, Santurtzi. Orio eta Santurtzinen artean lau, Zierbena pixkat errekuperatu da, eta Zierbena Urdaibaik eginiko denbora markatzen ari da, eta Hondarribia segundo bat gehiago. Hau da, orantxe bertan bukatuko balitz estropada, Hondarribia joango litzateke bihar bigarren txandara. Iragarpenak, bihar bigarren txandakoak, hobeak, izan daitezkela edo, hori, ondorio azkarra dira. Haize indartsuagoa izango dela, ordubietatik gertuago, lehenago baino. Nola nahi ere eta iruditzen, inork bigarren txandan joan nahi duenek, hemen dabiltzan laurak. Orio eta Santurtziren artean 5, eta Urdaibiren kokapela orain bigarrena izango litzateke Orioren atzetik. Eta 5 segunduan, Orain, Urdaibai Orioren abiaduran etorri da bigarren luzean. 9:42 markatu dute Bermeokoek, lan erditan. Abantaila oso, Oriorena. Oso abantaila ederra du. Ea Ziaboak. Ernest Zierbena bera, errekuperatzen ari ote den iruditu zait, Zierbena bigarren? Bai, maniobra zabalagoa, Lujanbio eta Santurtziarena. Ateratzen Zierbena. Irten Zierbena aurretik, eta Hondarribia ere ez da urruti. Hor segundoren bate du beste galdu du soterak, nire ustez. Oriok 9:26, Santurtzik 9:42, Urdaibaik eginiko denbora da hori, eta Zierbenarentzat ere 9:42. Hondarribiak 9:44. Donostiarra markatutakoa 9:47. Bitraineru. Oriok txanda honetako aurkari zuzeni eta baita ere aurreko txandan irabazle izandako Urdaibairi. Eta orain Oriok gainera arrauna asentatzeko aukera. Oriok. Eta zer den, berriro ere Ziaboga hartu eta Urdaibairi Oriok segundo bat. Hor 5 minutuan erreferentzia GPS-ak 5 markatzen zituen, buelta hartu eta segituan bat gehiago. Nire ustez hori giroarena. Alegiara, lehunaldiarena, aizearen. Ziabogak ikusita hemen, denboreak ikusten ari gara, tartean, hor bigarren Ziaboga Montelena San Pedro. Oriok, Bitraineru Santurtzi eta Zierbenari, Urdaibai ere, sailkapeneko bigarren postuan litzateke une honetan, hor burruka behintzat bai, Santurtzi eta Zierbenarekin. Bizkor zara, baldugu protagonista bat. Eneko Bilbao, zorionak.
eskerrik asko. Zenbaterainoko gogoa zegoen gaur bezalako estropada on bat egiteko? Ba, asko ez, aurreko aste bizek ikusit eta gero, gogo askokin, Galizin. Eta gure referentzei begira, une honetan, ez dakit Mikel, zeuek esango idazue, baina Urdaibai bigarren alitzateke? Santurtzirekin batera. Bueno, igual da, Santurtzirekin batera, edertu. Bai, bizarko helburu horrezko txandan notie eta alik eta estropadan hobien nahi txio. Nola zaudete, taldean? Oso pozik. Gustora, eta estropadan be arrankera, erundun arrankerigaz gustora, esken duzin gola putote galdu du arrankeria, oso gustora. Eskerrik asko nekebo Bilbao gelditzarren eta Soriona. Zuri, eskerrik asko. Bueno, orain Santurtzi izango litzate bigarren, eta gero Urdaibai, Hondarribia eta Zierbena 7 segundura. Harrigarria, Orio bi traineruko errentaren jabe, 12 minutuko lana egin eta gero. Asko da. Zuri. Eta ligari begira, gaurko puntuak bai, garrantzitsua noski. Sakura. Baina, horrela bada, banderari begira, bihar arte, zain egon behar, baina ez dira txarrak, 6 segundu. Zierbena pixka bat erori da orain, Liga orain, behin-behineko sailkapenean, lehen bi postutatik atzera horrela legoke. Bueno, baina, hau, badakigu zer den. Hau, ia, jolas bat bezala da. Balio duena bukaerakoa da. 35 paladan, Orio kanpora. Hondarribi zerbait errekuperatu da, Orain, zailkapenean, Orio, Santurtzi bostera, gero Urdaibai, Hondarribi Zierbena 8, baina Hondarribi ematen du pixka bat errekuperatzen ari dela. Hondarribiari, 37 palada hartu dizkionik, Orio 35, Soterari, Santurtziri 35. Estropada puntu honetan orain, horrezko txaldatik kanpo genuke Urdaibai, lehen ere hori gertatu da, eta gero bueltan, hor errekuperatu egin da. Errekuperatu nahiko garbi gainera. Une honetan, Orio eta Urdaibairen artean, 10 segundo daude. Eta 10 segundo horietatik denak, Orio, kanporantz, atera dizkio. Konklusioa ondorioa, nire ustez garbi. Haizeak egin duen, beraldiaren ondorio. Ea ba. Santurtzi ematen du egonkortu nahian edo dabilela hor bigarren postuan. Eta Orio nagusi da. Eta orain Santurtzi ikusita, eta Santurtzi aipatuta, bi urtetan, igo, beko mailatik, kae bat mailatik gora, eta hor askotan bai, fitxaketa bai. Batetik, fitxatzeko modua behar da, baina gero bestetik, nor fitxatu jakin egin behar da. Jendea erakartzeko gaitasuna ere bai, denek ez daukate berdina. Eta gero, treneruan jarri, eta trenerua azkar, ibilarazi, jendea estutu, atera, argi. Dudari gabe, Zabalak erakutsi duela zerbait, Santurtzin ari denezkerostik. Zabala dagoeneko top mailako entrenatzaileko prestatzaile bat, dudari gabe. Ziaboga. 14 Oriok. Baitzekiari gabekoa, Ziaboga. Urdaibai baino 12 bizkorrago, aurreko korroa kontuan hartuta. Santurtzi ia 6, Hondarribi 9, Zierbena 10, irteeran ere horrela, baina nahiko parekaturik. Eta begira datuak. Oriok azken Ziabogan 14-48, Santurtzik 14-54, Hondarribiak 14-57, Zierbenak 14-58, Urdaibai 15-0-0. Bosgarren alitzatekeo. Ega horrein, hor gorkak entzun dugu, Vaporearen olatua esanez, hor zerbait izango da. Ez daude baontzi gehiegi, baina horixe esan du. Hankanpoan ikusten den Vapore bakarra ligako agintariena da. Hor olatua bada, Olatu luze hori, begira, hor datorren hori. Baina zikina ere bai pixka bat. Bueno, datu bat bizkor, gaurko estropada Galiziako ligari dagokionez. Ares nagusi, bigarren beira 4 segundora. Koska, Bueno, ez, Bekos ere bai, agertzen da, eunerekoak bien artean, Bekos, gero Zaberto Lameu, gero Tiran laugarren,
gestea, behin jetxita gero, bai, baina igotzea zezaila den Ibon Tiranentzate, Galiziako ligan laugarren. Eta hor, Tiran eta Meira, hainbat urte eta gero berriro Galiziako ligan, elkarrein bokoka, herri bereko bitreneru, zer den? Santurtzi Laura, Santurtzi Laura. Santurtzi. Poparian, brankaz baino, hobeto, ez? Bai, hala, ematen du, lehen... Zarrokeria hundirekin, eta orain Urdaibai, Zierbena baino bat bizkorra. Behin-behineko sailkapena, Orio Santurtzi, Hondarribia, Urdaibai, Zierbena, eta gero Donostiarra. Nola nahi ere, gaur diferentziak, bueno, Santurtzi eusten, baina Oriok Hondarribiari 10, Zierbenari 12, gaurko itxaso lehun honekin, diferentzia, aintzat hartzeko moduko iruditzen zait. Hemen, Riazor Orzaneko estropaderemo honetan, hirugarren edizio hau kontuan hartuz, orain artean ikusi ditugun baldintzarik onenak gaurkoan. Santurtzi eusten, eusten eta jotzen da. Ziabogan bosteko atzerapena zuen Orioren atzetik, orain Laura dago. Beraz, zati honetan, parean datoz eta segundu bat diskorrago Santurtzi. Bosgarren estropada hau, dugu aurtengoa, TK Liga honetan, Eskola Ligan, eta nire ustez, iruditan ikusten ditugun bi treniruek eman dituzte, erakustandiak. Estrenekoan, erlojupekoan Orio, eta niretzat igandean Lekeition soterak emandakoa, etzen Oriorena, baina maila gutxiagoko erakustandu izan. Bazen hori jotarrekin! Hondarribia barrura ere besten erreferentzia. Minutu terdia, Gorka abisua garbi. Hiru segundura Santurtzi. Bueno, gaurko puntu baraketari begira iruditzen zait ontzi bat badela, falta dire 380 metro hauetan, baina banderari begira, errekuperatutako segundu horiek aipagarriak, oso aipagarria dira. 6 aurretik ere ibili da Orio, Santurtzirekin. Eta bukaeran. Hondarribia 10, gero Urdaibai litzateke 13 aurreko txandako garailea, eta Zierbena 14 dabil. Santurtzi lehen karetik ari da, Orio bigarrenetik, aurreko txandan Urdaibaik lehenengotik irabazi du, eta Ibonek lehen gogoratu bezala, bai emakumeetan Oriok eta lehen txandan hemen gizonezko eta Ondarroa lehen kaletik zaio ona. Laurak bere kaletik sartuko dira, Mikel. Bai. Euntziko di Orio. Metroetan, egindako Oriorentzat gaurko 12 puntuak. Ez da diferentzia handirik izango gaur metroetan. 58 puntura joango da Orio. Bigarren gora, bai. Orain olaturen bat igual hartu du, hor barruan, Hor treneri bat baino gehiago da. Treneri bat baino gehiago da. Hor da Orio! Bai Orio! 1928, marka berria hemen. Bigarren Santurtzi. 1922. Orain Hondarribia. 11 segundu gehiago, 1929, Hondarribia Urdaibairen aurretik. Zierbena bosgarren, ez da? Zierbena atzetik. Laugarren Urdaibai, 1952, Zierbena bosgarren, 1954. Eta hemen da Orio. Momentuz, bi bandera ditu, baina jokatutako 5 estropada hauetatik, 3 azkarrena izan da. Eta beste bietan, bigarrena. Ikeragarri azkar dabilela alegia treneru hau. Eta aldaketak eginda. Eta hori beste seinale oso ona. Beste seinale oso ona hori. Hondarribiak horra iruditan azkeneko luzean eutxi dio, baina ordurako tarte irekita Oriok bezala Santurtzik. Santurtzi 4 segundu eta 10 gehiago erabilita bigarren, Hondarribia 11 segundora, Urdaibai 14. Bueno, hau behar bada asko esatea da, baina pentsa daiteke banderari begira bi egunetako denbora kontuan hartuta, baldintza aldaketa izugarri bat espadago bandera Orio eta Santurtziren artean egon daitekela, Ibon. Bi horien artean, bai, bintzat, baina nik hemen Galizian hainbeste gauza ikusita. Anoski, baldintza gaurko tankerako baldintzekin. Gaurko tankerako. Bihar, haizea iragarrita dago, gaur baina handiagoa. Gaurko tankerako baldintzekin,
Bueno, nahi bada Hondarribia 11-ara, baina Urdaibai eta Zierbena 15-16-ra gehiegi irizten diot Orio Azkarronen aurrean, eta dudari gabe Santurtzi bai. Santurtzik ere estropada harrigarri egin du, Osona, 19:27 eta 68 estropada eremuko marka berria Oriok hemen lorturikoa, aurreko Urdaibirena zen 20 eta 28. Eta Santurtzik 19 eta 21 bigarren, hirugarren Hondarribia 19 eta 29, Urdaibaik 19 eta 42. Bermeotarrek bai lortu dute estreineko ez, lehen egunean horrela aritu zirelako Bilbon errojupekoa, baina arituko dira bai orezko txandan. 5. Zierbena 19 eta 44, 0. Donostiarra, gero Kabo eta Ondarroa. Eta azken lautokitan Kaiku, San Pedro, Astillero eta Lekitxarra. Eta zelkapen nagusia horrela da, Oriok 2 bandera, 3 jardunalditan azkarrena izan da. Baina banderak momentuz 58 punturekin. Santurtzik 59, Hondarribiak 59, Zierbena 56, gero Donostiarra eta 6. Urdaibai. Urdaibai eta Orioren artean 20 puntu. 20 puntu. Zulo handia. Zuloa da, bai, zuloa da. Orio eta Urdaibairekin 20 eta Santurtzi eta Hondarribiari 9, Hori ere pixkanaka, batartea zabaltzen ari da, eta hor denak izango dira gustora, baina bigarren txostan ikusten dugun debutaria zer den, Andoni Camposentzat. Gaur ETK Ligan lehenbiziko estropada jokatu, eta irabazi Getarian ibilitak kae bat Ligan eta abar, eta mutilarentzat ere esatea, hori horekin korin mailan estropada bat jokatu, eta irabazi asko balio du. Bueno, estropada benetan bitxua hemen, epaiak denborak eta zuzentzen ari dira, baina 4-0-6 joan da horrein diferentzia, lehen 4 eta 20 bat uste dut zirela, 4 segundo eta 6 eunen banderari begira Orio eta Santurtziren arteko diferentzia, eta Orio sendo bat ikusi dugu gaur hemen Koruñako uretan. Oso sendo. Liga guztian zehar horixe ari da, erakusten 5 estropadetatik 3 irabazi, eta beste bietan bigarren izan da. Ligak badakigo erregulartasuna saritzen duela, eta atarikoan esan dugu. Nola baitere Galiziatik itzuli zai egon behar izaten dugula helburuak eta gauza finkatzeko, nik uste dut dagoeneko Orion Liga helburu bezala buruti behintzat, ez dakit esan horrela esango duten, baina burutik pasatzen hasia izango dutela, zalantzarik ez du. Izango ez da ba. Orion duen palmarez handi horretan hau falta da, eta begira ze falta den, eta begira ze baldintza dauden. Emakume eta gizonetan etor daiteke aurten estreineko aldiz Liga garaipena Orioko herriarentzat. Esan nahi nuen Mikel askotan hori berbalizatzea eta esatea kosta egiten dela, entrenatzaileek eta mutilei behar bada presio erantzi bat jartzeko, zuzendaritzak eta abar, baina 5 jardunaldiren ondoren 3 irabazi 2 bigarren posturekin, hau Orioren urtea izan daiteke. Momentuz izaten ari da. Bai, horixe. Bueno, eta patroien zelkapenean, goian, Arkaitz Diaz dugu. Epaimaian txanden arteko datuak gurutzatzen ari dira. Eta ea datuak errepasatzeko moduan garen. Hor da, Borja Rodrigo, Ligako presidente jauna, Arkaitz Diaz izari amaten gaur, zelaiari, Ondarrutarren patroi mutikoarari 3 puntu eman dizkiote, Etxegoieni 2, San Pedroko arentzat, eta Arkaitz Diazek beste bat bildu du, eta Arkaitz Diazek 8 puntu lidertzan da. Eta zelkapen nagusia, Euskolabel Ligan, Oriok 58. Hemen aurrez patroiekin ari ginen, eta patroien zelkapen nagusian Arkaitz Diazen atzetik Iñaki Goikotxea da, Genaro Zelaia ere 5ekin, haze poza izango duen, Ereko Bilok 3, Borja Gomez 3, Karpinterok 2 eta Etxegoienek ere 2. Eta zelkapen nagusira etorrita, bigarren postuan berdindurik dira Santurtzi eta Hondarribia, eta bie dute garaipen bat, banderetan, baina postu begira, Santurtzi aurretik kokatu dute, eta Zierbenak 56. 9 puntu Oriok bigarren tokian diren Santurtzi eta Hondarribiari, eta 12 puntu Zierbenari.
Asko da, Bai, bosgarren jardunaldirako. Gero badakigu ere, hor talde asko daudela eta galtzeko ere arriskuak egun batean bi egunetan asko galdu daitezkela. Baina Orio pixkanaka zuloa zabaltzen ari da. Eta luzeak aztertzen baditugu, lehenengoan Orio azkarren, Zierbena eta Hondarribi gero, Santurtzi laugarren. Bigarrengoan, Oparian Orio azkarren, baina Urdaibai iaia gainean, 6 egunen besterik ez, Santurtzi bira, gero Ondarroa eta Zierbena. Hirugarrengoan, Brancas, Oriok, Santurtziri 76 eguneneko. Segundo bat, Hondarribiri, Zierbenari 4, Urdaibairi 6. Eta azken luzean azkarrena Santurtzi izan da. 47, segundu luze bat, ia 2 hori, 4 Hondarribiri eta 5 Urdaibairi. Bueno, ez da zerre izango Iker Zabala bera ere, Ez, besteak beste. Hau erdi txantxetan edo esan genion, balengon bandera irabazita. Iker, kanpoan geratu beharrote du gaurten, treneru ebiltzeko. Eta guztua geratuko naiz. Baina gaur barruan, eta, bueno, hor ikusten dena da, trenerua azkar da bilela. Eta trenerua martxan dagoela. Eta 2-3 aldaketa egin, eta kruzero abiadura, gurutzontzi abiadura azkarra dela. Gero, entrenatzaile guztiek, eta behar bada estropada bat edo beste aukeratzen dutenean, orduan bai, beraien ustez, trenerurik azkarrena osatzen duten kasu honetan mutileak hartu, eta hor saiatuko dira, ez dutzen noski. Baina hemen 13 titular eta hori joan zen, hemen ligan goran ibiltzeko, 15-16 estropalari gutxienean behar dira. Ordua posposi, Gorka Aranberri, 12 puntu hobek ez dira ez. Bakalak ez dira ez kareleti botatzeko modukoak, begira, bezarka da Rodrigo Jaunari, eta elastikoa berarentzat oso lider sendoa baita hori jo. 58 puntu, 3 aldiz azkarrenak eta beste 2 egunetan, bigarren. Erregulartasuna hori da. Eta erregulartasunaren saria, liga izaten da koroa. Eta orain artean, hori xera guztien, sendotasuna. Eta bestea, hori horien inguruan, urte hasieran, guk eronek esan genuen, blokea egiteko 15-16 mutilekin aritu zela, baina hor ikusten da, Jon Saltzamendik, aldaketak egin eta aldaketak egin esasmatzeko modua ere egin duela, eta hortik, iruditan ikusten dugun, sailkapen nagusi hau. 58 punturekin, zuloak zabaltzen eta bestea, goikoa aztertuta, bekoa ere begira, Lekitxarra eta San Pedro parekatuta, eta Astillero 3 puntura baino ez. 3 puntura baino ez, baina horre puntua gero oso garesti daude, normalean 3 treneru horien artean beste trenerurik, beste otzirik sartzen ez dalako, 3 puntu hor bada eta ez da, biak. Hemen Orion beste ikusten duguna da, hankeko lanetan, egonkortzen, estriborrean, Imanol Garmendia, eta baborrean, Joritz Etxeberria. Joritz Etxeberria, pasaren urtean, estropada tezenten jokatu zituen, zerak ere bai, Imanol Garmendiak, nazioarteko estropadetan aurki mugikorrean, mailak gorenean, aritutako mutila da, iaz egin zuen, tostako arraunketan, horre jauzia, erabaki hori hartuta, eta zalantzari gabe, horre errendimendu oso ona ematen ari da, eta hori otarren inguruan esan, beste aldaketa baborrean, gaur galdiz joan dela 3. tostan, 4. Ibai González, aurten lehenbiziko urtea du, honek Nafarra bera, orain arte Pasai San Pedron aritutakoa, eta Bilbon, estrenekoan 3. tostan ikusi genuen, 5. ere bai, 5. jokatu ditu, Leandro Salbañok estropadari gehienak, eta gaur Gonzálezek 4. tostan egin du arraunean. Ibon, eta Galiziako lankidek amaitu dutenez, badugu aukera entrevistekin hasteko, ikusentzuleok, bentsa dugu Arostegi jauna, Oriotarren ordezkaria, benetan egun ederra zuentzat, bai emakumeentzat eta baita ere gizonezkoentzat, zorionak. Bai, eskerrik asko, bai. Eguna bikaina, nesketan aurrena, mutiletan aurrena, KEB Ligan Orio bandera, gaur Andoni Kanboxe debutatu du, lehenko azten unesan, Kepa Ortegiek bai, gaur barrun, egia zan berriak, hobeak ezin dira izan gaurkoan. Sendotasun izugarri ari zarete erakusten, 3 garaipen,
gaur bandera ez, bideratuta dago, 4 segundu, ez da ikaragarria, baina aldekoa beti ona, traineru bat bada zerbait, lan asko egin behar da hori lortzeko, eta gero aipatu behar da, irabazi ez duzuenean, bigarrenak izan zaretela gizonezkoetan, eta hori ikaragarria da. Bai, baina arte ematen egin errendimendua hori da hitza, ikaragarria da, ni usten dut mundu guztia harrituta gatzen nahi dela, baina, bueno, zate genuen, sentazio hona dauzkate mutilak, entrenamenduetan beti guztua atatzen dira, traineru askardoa, eta, bueno, arte erakusten ari da, ez? Bandera ibila baindikan asko da, jokatzeko, 4 segundu asko ez da, gutxi da, bihar gaina ematen doa izea asko ongo dala, txanden arteko haber ze aldaketa dauden, edo ez dauden, estropa hona inberda bandera nahi bada, nesketan ere berdin, 5 segundutxo, arraun lagunakei, orduan bandera behira baindikan lan asko dago egiteko, baina, bueno, pozgarriena da, trainerua bai nesketan, bai mutiletan, ematen ari den errendimendua, zoragarri gabiltza, oso gustoa, eta, bueno, horrei heltzia, ez, esaten du, gora bera asko daitezke, men trainero asko daude maila hundian, oaindikan neozen momentan salto eman gutena, gaur Urdaibaik ja baita ere estropa polita egin du, behar bada iziak etxida pixka bat 3. txandako, eta, bueno, enanka lurrean eta pauso. Oso ondo, eskerrik asko, disfrutatu. Vale, eskerrik asko, Mikel. Gozatzeko modukoa data, ederki, bihar gehiago, Sara Gandara uste dut hitza eskatzen ari dela, Hondartzaldetik, aurrera Sara. Momentuz ez dago protagonistarik, Mikel. Gerturatu egin da Jon Salsamendi, baina Zodiakean junda trainerua dagoen tokira, eta uste dut laster itzuliko dela, eta berarekin bi hitz egiteko aukera izango dugu, hitza eskatuko dizut. Ederki, hemen saiatuko gara beste elkarrizketatxoren bat egiten, bien bitartean Ibon Gaztañazpi, oinak lurrean, Orioko ordezkariak. Bai, eta ala komeni bakarrik ez, hemen aurkari eta kontrario asko dago. Hemen guztiek hartu dituzte, zuzendaritza guztiek, arraunlari guztiek, kolpeak ere bai, eta ikasgaia da, banderak ospatu behar direla, irabazi ondoren, eta alde horretatik Iñaki Erostegi, beti bezain zuhur, nire ustez ondo, eta orain ikusten ari garen iruditan, nahikoa ikusten ari gara, normalean, larun batean bukatu ostean, igandean ariko diren kuadrilek entrenamentutsua egiten dute, eta orain, kamarak hori erakutsi digu bihar Oriok atera dezakeen trainerua. Ederki, eta gurekin Artetxe jauna, Santurtziaren presidentea, Arratsaldeon Julio. Arratsaldeon bai. Posik, ez da? Ontzia badabil, gaur ere oso lehiakor. Bai, ibili gara. 3. eta batez ere 4. luzean nolabait konpondu ditugu gauzak, bizirik diragu biharko, eta, ia bihar zer gertatzen den. Baldintzak ez dira bezain honak egongo, baina, a ber zer gertatzen den. Santurtzi hor da, bandera bat irabazita, seguruenik herriari eman dio izugarrizko posa, baina kuadrilarentzat ere indarra, auspotuta, sendotuta, lasaiago entrenatzailearentzat ere bai, uste dut, beste Santurtzi bat azaldu daitekela orain presio pixka bat kenduta, aukerak ikusten dituzunean zeure buruari jartzen diozu erantzukizuna, hori izan daiteke orain behar bada zaindu beharrekoa, egoera zein da mutilen artean? Hori da, pasaten igandekoa izan zen izugarria, herrian bizitakoa izan zen, unkigarria benetan, eta, mutilak indartsuak daude, animoz beteta, eta, inorri beldurrik ez, eta, animo guztiarekin. Oso ondo, segi horrela, gozatu, eta indarrak hartu biharko. Bai, eskerrik asko, bai. Julio Artetxe jaunaren azalpenak, Ibon Gaztañazpi, benetan posik dira Santurtziarrak, eta ez da gutxiagorako, kokatu egin direlako nahi zuten tokian, orezko txandan, ez da? Izango ez dira eta zelkapen nagusian, Hondarribiarekin batera, hortxe berdinduta, puntutan lehen ere ipatu dugu, Soterak azkeneko
urtetan Iker Zabalaren gidaritzapean egindako lana, eta lehen aztertu dugu, Orioren amairukoa, eta ordezkoen aurkian geratu diren arraunlari sorta eta bar, eta esan dezagun, biharko aldaketak egingo ditu, noski, eta hor, pasaren astean, arraun egin zuten, Moises González, Javi Polo, Efrain Sánchez, Markel Elortza bera ere, zierbenan, zerarekin, zutzunekin, maila goren arrarituako mutila da, Sorin Silvio, alegia baduela, aukera. Ederki, oriotarrak hementxe, lasai, eta bien bitartean berehala protagonistaren bat izango dugu hor Hondartza aldean, Sara Gandara lankidearen inguruan. Urruti ikusten ditut, baina antzematen ditut. Aurrera, Sara. Jon Salsamendirekin, hau hemen Hondartzan, etorri da, zorionak. Eskerrik asko. Banderarik gaur ez dago jokoan, baina 5-tik 3 irabazi, asko da, ez? Ikaragarri, asko baino gehiago. Oso kontentu nago, eta talde guztiare oso kontentu gaude. Bat irazi duelako nola ez. Baina gaina, iruditzen zaigu, lehengo asteburun emaitza osonak lortu bagenitun ere, hobetzeko gauza batzuk bat zeudela, astean zehar hortan ibili gea, eta gaur mutilak erakutsi diate, hoendikane ikasteko eta hobetzeko prest daudela. Eta gaina, aldaketa txiki batzuk ere ditugu, bigarren untzitikan lehengo asteburun debut bat izan zen, gaur beste debutari bat ere izan da. Hori dana sartzezu kaserola baten, eta hemen irabazi ingo deula, 19-28 da esan, oso posikioteko motiua. Banderik ez dakau, baina 5 estropetatik ni behintzat kontentunak gaur. Bandera ez dago jokoan, bihar izango da hori, 2 jardunaldietako denborak batuta, biharko plana zein da, Jon? Biharko plana da, atzo honea etortzeako Inazion plana mantentzia. 18 arrolari etorri geha, inorre minik hartzez pau bintzat bilar bostaldaketa izango ja, eta guk gure lanaite etorri geha, ze pentsatze dugu gure lanain da, aurkariri nahiko zaila jartzen joula banderak irabaztia. Piskat bideo horri helduz, saiatuko geha bilar gure honena ematen, naiz eta jakin, bilar beste pelikula bat izango ala, benetako final bat izango da, girua irutzen zaita iziakin da bilar gehiago txartuta gortuko ala, gu gure lana, plana Inazion, eta ez aldatuko Galizitik aldein arte. Sailkapen nagusian aldea haunditzen, jada 9 puntu. Bai, baina, ez dut nahi izan enbustero bat ezaten bezala, baina benetan, ez dut bat ere behiratzen matematika horiei, eta estropatik estropako joera hori hobetu naia, eta hori disfrutatzen saiatze horrek mantentzei gu ondo. Eta gu bentsat ez geha, beste matemateketan sartuko, naiz eta onartu, kompetizio modelo hau, liga izanik, astelenero puntuak eta behiratzen diala, eta gauz horiek, baino, eske benetan, galetzen behar zenbat bentaja dekau noen, eske ez dakit. Eta nik uste, olaxe segi berdeula, eta hurrengo hien baitzengo dugu beste zerbaitetaz. Gozatu, zorionak. Eskerrik asko. Zenbakia baztertuta, Salsamendi, ez duela horrelako arretaz aztertu nahi oraindik sailkapena, baina lehen esan duguna, puntu ederrak badira sailkapenean, bigarrenari, momentu hontan, 49, Santurtzik eta Hondarribiak 9 gehiago Oriok, badira puntuak, horrelako erregulartasuna erakutsi duen kuadrilarentzat. Ibon, Orio aurrena edo bigarren izan da 5 estropadetan. Hori da, hori lehenbiziko irakurketa, lider, sendo ez, oso sendo bat ikusten ari garela, utxe egiten ez duena, eta gainera, gutxi pentsatzen genuen, Jon Salsamendik, errotazioak egiteko, eta onbeste aukera izango zuen, biharko esan ditu, 5 aldaketa ere egin ditzakela. Hori batetik, bestetik, 5. estropan gaude, sailkapena ere badoa, eta txingurria bezala pixkanaka zuloa egiten, eta dagoeneko Oriok gauza bat irabazi du. Sinesgarritasunaz gain, egunen batean, akatsa hondiren bat egiteko, tarte hori, eta alde horretatik esan, goiko zera hori begira, Orio oso azkar dabilela, eta gero Arraun elkartea ere, zuzendaritza honek badakigu, asko sufritutakoa da, eta orain, ari da jasotzen, ez dakigu zenbat bandera, etorriko diren urtearen bukaren eta bar, baina usta ari da jasotzen gaur neskak ere hor, B mailan, B mailan ere hortxe, zoriontzeko modukoa zalantzarek. Sara Gandara, azken protagonista bat elkarrizketatzeko aukera hausi izan daiteke pres baldin bazara. Jode,
Momentu honetan Mikel Hondartzan Hondarribitarren zai gaude, eta ez dakit, lehorreratuko diren laster, hortxe dabiltza entrenatzailearekin berriketan, eta saiatuko gara, eurekin pare bat hitz egiten. Ederki, bien bitartean, Ibon, bekaldea ere aztertu beharko dugu, bekaldean gauzak bero-bero dira eta gaur sufrimendua arraularien aurpegitan ikusi dugu, eta San Pedrok eutsi dio eta euste horrek asko balio du, hor puntuak oso garesti daudelako, ez? Hori da, esan dezan ari gara, Astillero, Lekitxarra, San Pedro, ia nahi den ordenean, asteburu batean batek gaur sortzizate baterako Astillero haundi bat edo oso bat ikusi genuen, Astillero ematen du errekuperatzeko bide bat edo egin dezakela, ez dela lehenbiziko... Ez dagoela ondoratut. Ez da, lehenbiziko astebukarako Astillero ez dela, San Pedro ere hor, Lekitxarra azkeneko estropadan behar bada ahultxeago, nik uste dut hemen kontua dela eta azpimarragarriena, udara ikeragarri luzea egingo zaila hirurei. Estropadak bezain luze eta hor batetik fisikoa bai, baina bestetik arlo psikologikoa eta emozionala gaur egunean badakigu zenbat lantzen den, hori funtsezkoa izango dela, abek hasi duten gerra hau oraindikan oso luze joango delako. Bueno, biharkoari begira, eta Sarak hitza eskatzen digun bitartean, azken balorazio bat gure aldetik. Ibon, Haizea eta haizea. Guztiek datua begiratzen dituzte, gu bezala, zaleek bezala, eta keska badago eta handia. Bihar azken txandan, horrezko txandan izan daiteken haizea kontuan hartuta. Hori da, batez ere banderako lehia horri begira, Euskotren Ligan 5 segundo, Euskolabel Ligan 4 segundo, bi lehenbizikoen artean, eta zer gertatuko den? Iragarpenaren arabera, haizeak goizak aurrera egin ala indarra hartuko du, eta hor, bi gauza azpimarratuko nituzke, batetik, haizearen ekarrioaldi hori noiz etortzen den, txanden artean diferentziarik sortzen duen, eta gero, haizea ateratzen duenean, txanda berean joan da ere, kaleen artean diferentziak areagotu egiten direla. Eta, hau, horribili garenok, begira edo barrutik, badakigu, 4 segundo utxaren urrena, eta 10 segundo ere, badaezpa ere, aldeko, hori zalantzari gabe, baina, kontuz, eta hori adierazpenetan iruditzen zait, guztiek nabarmenduko dutela. Bueno, hori bihar ikusiko dugu, goizeko 11:30 bat egingo dugu zuekin, eta estropada emakumera 20 gutxiagotan hasiko da. Emakume lehiari begira argi dago, Orio eta Donostia Arraun Lagunaken artean izango dugula, burruka, Orio aurretik da, baina Ibon Castañazpi Donostiako emakume hauek, Arraun Lagunakekoak, ematen du Donostiarra eta Hondarribi baino koska bat gorago daudela, eta hori, eta ematen du poparian eta lan pixkat emateko moduan baietz, ez? Izango direla aurkariak. Bai, lan pixka bat baino gehiago, esango nuke, esate baterako gaur sortzi berriro ere, Santanderreko estropadan, 7 segundoko aldearekin, irabazi zuen Oriok, estropadaren moren bi alderritatik joan da, eta orduan esan genuen. Badirudi, Orio, Donostia Arraunekin, Arraun Lagunakekin alderatuta, koska bat gaineti dagoela. Lekeition erakutsi zuen, itsasoan orduan azkarrago izan zela, eta gaur nik Orio gaineti jotzen dut, datuek eta aurre denboraldiak eta udaberriak eta hori erakusten digute, baina koska batez, nik koskardi bat jarriko nuke, gaur ere ikusi da, Orio azkarrago atera da, branka zongi, luze joan da, baina barrura, uneka, Arraun Lagunakek denbora errekuperatu diola, eta zenbaki horietan 5 segundo estropada batean bada, baina ez da, oso maila, antzeko Orio gainetik, baina besteak Xanti Zaoletak nahi baino gertuago, segurazki. Hauxe da. Bueno, Sara Gandara, azken elkarrizketa, azken protagonista, edo azken agurra, aurrera. Gorka Aranberri, harrapatu dut hemen lehorreratzen, zoriona. Eskerrik asko. Esan dakoak, gaur ez dago banderarik, baina denborarik onena markatzea beti da ona, ez? Bai, azkenen beste estropa bat bezala puntu igual saltze ditu estropa honetan eta horren bila etorri gea. Bandera eta zaztu, gaurko estropa gure lan aitea etorri gea, aurreko asteburu ningen itun akatz txiki horiek soluzionatzeko asmotan, eta nik uste estropa oso kompleto bat indeula eta alderdi hortarik oso guztua. Nola bizi izan duzu zeuek barrutik? Estropa gorra, azkenen pista nik uste geota liso jartzen jundala, izia beraka etorri da, eta nik uste bezala gehatua markagiroako pista gehatua,
eta alaxe izan da, estropa azkarra, gogorra, aurkarik azkarri biltzeianak eta tope-topea taberrekoa eta alaxe indeu. Lan borobil bat nik uste, bukaera luze xamarra intzaigu, santurtzi sartu zaigu, baina nervioso ezkea jarri, gure lan nahi indeu eta irabazteko balio izan du. Eta bihar? Bihar beste bat, beste 12 puntu saltze dira, eta horren mila etorriko geha. Eta 12 lortzen baitegu, bandera seguro izango dugu. Eta espalima da, 5 segunduko kotxe hori dakau, eta horrei utzi. Gozatu zorionak, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Ederki hause izan da dena gure aldetik, eta lehen jardunaldiak emandako hause, nagusitasuna, horiok, bai emakumetan eta baita gizonezkoetan ere. Bihar goizeko 11:00 hemen izango gara, zuzenean, estropada zuei eskaintzeko. Ea, haitzeak denek espero duten indarraldi hori ekartzen duen horrezko txandarako, batipat gizonen lehiari begira igon. Ikusiko dugu, Mikel, bihar arte. Eskerrik asko guztioi, jaun Andreok, agur bero bat Galiziatik eta gora traineru estropadak.